Badakigu Uriak eta Kasabalek fan asko dituztela eta beraz gaurko lehiaketako atala eurentzat. Zuekin guztiokin Uria, Kasabal eta Adi saria eman aurretik jaso ditugun azken erantzunak. Kasabal eta Uria. Uria eta Kasabal. Uria eta Kasabal. Baserri gutxi eta baserritarrik ez. Mendialdeak ustuz, ta kaleak betez. Naiz eta honen buelta, etor leikenek ez. Igual suspertuko da, krisiaren bidez. Baserri gutxi eta baserritarrik ez. Eta bazter guztiak porlanakin betez. Ora ezin jarraitu liteke onbidez. Bestela bukatuko dugu denok gozez. Bertsozaleok sari itzela daukagu banatzeko. Tolosako Korteta nekazal turismoan asteburu pasa 2 lagunentzat. Eta nor joango da Tolosako Korteta nekazal turismora? Sariaren irabazlea. Hauxe berau. Baserri gutxi eta baserritarrik ez. Arrazoia daukazu, adiotzut zinez. Aspaldidanik nago ni bihotzeko minez. Ta bertso hau daukagu, leronen omenez. Jorge Andueza urretxuarra. Zorionak Jorge eta gozatu asteburua. Norekin joan ez badakizu ni gustura joango nintzateke, Eta ni bezala joateko gogoz geratu zaretenok datorren astean izango duzue aukera puntu berriek.